Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz izkutukoa nire baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz izkutukoa nire baitan bizten diren bazter miresgarriak ikusten.
bat, nik egiteikoa lana zen aiaten egin bila enokuten. Nik aurkezen diatena gero zeirtezen don, orduan, nahi hau irtetziek, eta nik hau pixka bat relazionatzen diat, ikusita bazute partisanoa Frank Kappa, gerra zibilen zehateza dopena, ikusi pixka bat, igual forma hau, ni hortik urtez pixka bat, gero beste gauza batzu sortuzitzea iran hor, eta hortik dundau pixka bat, gero egurrak ikusetzen egiten diot, egurra hori pulua da, Aroñako puntan eta irtetzen dutetako egurra sekatutakoa, baina izkudarri gaute guztien eta diez hauekin da lana gustatzen egitea. Eta bueno, gero ja nire foku hau